eta bain tortzeatikan. Donostiako piratak mugimenduak hastapenetatikan erabili izan du Aste Nagusi pirata antolatzeko orduan iruditeria pirata, ez? Horren adibide dira Ezkila kapitaina edo Jaierriko jongunea La Flamenca izenez bautizatu izan. Dena den, iragan urtetikan onera Ezkilak badu laguntzaile bat, laguntzaile hori da Matxi, eta Matxi urtero Aste Nagusi piratan herriaren eta herritarren aldeko ideia edo balio bat irudikatuko duen pertsonaia da. Eta urtean zehar, hirian eredugarriak izan zaizkigun gertakariak ordezkatzeko asmoarekin jaio da. Gertakari horien atzean dauden eragile, elkarte edo norbanakoen ahotsa izango da. Iaz, Martuteneko bizilagunak omendu nahi izan genituen, uholdeen ondoren eta auzolana oinarri, orduan erakutsiriko jarrerarengatik. Gaur hemen, 2013ko Aste Nagusi piratan, Matxi pertsonaia izango dena aurkezteko bildu gara. Daniel Fernández, Arabako Elikagaien Bankuko presidenteak Zeledonen eskutik zapia jaso zuenean esan bezala, elkartasunik gabeko jairik ez dago. Eta Izkilarritan idatzitako elkartasunari erreparatu diogu Matxiren ahotsa etxe kaleratzea pairatu duten lagun bati eskaini diogunean. Kaltetuek beraiek, stop etxe kaleratzeak stop desauzioz kolektiboarekin batera, izugarrikeria hau ikusgarri egin eta erantzuleak guzion bistara jartzea lortu dute. Eta elkartasun lezio hori eman dutelako Donostiako piratak mugimendutik jaiez gurekin gozatzera gonbidatu nahi izan ditugu. Horregatik gaur hemen gaude. Aipatu egoera horietan erantzunkizun handia duen erakunde baten aurrean, eta horrengatik jaurtiko dute aurten jaietako txupina alboan ditugun lagunek. Gazteleraz egingo dugu momentutxo batean aurkezpentxo hau, eta gero jarraian utziko diogu stop etxe kaleratzeak kolektibokoei hitza harrezaren. Markel Ormazabal.